Bueno, noiz eta nola sortu zen Arantzako Ekaitza elkartea? Gazte kuadril bat hasi ginen, ez dakit, seguro, ni uste dut, 1976an. Eta lehenbiziko ekitaldia, hemen obra egin genuen, beko lokala egin genuen bakarrikan, ez goikoa. Eta 1976ko urtezar egunin izan zen, hemen afare bat, musika, eta holtzen hasi zen hemengo martxa. Kuota bat hasi eginen aitzintikan, hau hartu aitzintikan ja, kuota bat pagatzen, eta ja diru pixko biltzen. Holtzen hasi zen. Eta, ze helburukin edo sortu zinuten elkartea? Helburua bere izenak erraten duen bezala, kirola, kultura, gastronomia, jokalde txiki bat badu, nahiz eta hemen gastronomia uniz badugu Arantzan bertan, badire 3 restaurante eta 5, bai. Eta, pitxet, asmentaietatik eta orain arte, nola aldatu da elkartea? Aldatu, berdin zuz egiten du, sozio gutxiago gara bain, hasi ginen hartan, nik uste dut 120ekin ere ibili garela. Eta orain, azkenkua, uste dut 79 garela. Bai. Hor segitzen dugu, betiko gauzak antolatzen, eta horren berri Imanolek ere badu, deno ondu da juntan, eta hemen ibiltzen gara, errepikatzen dugu, Oia, zuk adibidez, azken urte hauetan nola ikusi duzu elkartea, aldaketarik egon da, edo? Bai, nik elkartea aspalditik izautu sozio sartu entzinetik, hemen bestatan eta izautu nu nola goizetan xingarriati eta nola iken zen, ostatu hori ireki egoten zen eri, garai batin bestetan, eta hile da igual pixkot hori hor baja txiki bat egin du. Gaur egunin ja bestatako eta martxoiak autu da. Baina elkartzen eta segitzen dugu. Ni 6 urte egon nintzen baita ere juntan, eta Gregorio Garrandon bezala segitzen den diogu azkeneko urteroko ekitaldiek antolatziri. Pixkot, baserritarren egunekin, gero menditzulia, mendilasterketa, kultur ekitaldin bat obertze. Eta horreri segida emakia da, enpenango zintentzia. Bai, momentun hori mantentzia guretzat importantia da, badu lana, baserritarren eguna egitea eta mendi bilaldia hori denak antolatziak badu bere lana, eta talde bat behar da, hortan lani nahi dena. Ze ekitaldi erten alda dela hola ospetsuna edo garrantzitsuna zuendako antolatzen duzunen artean? Hombre, jende kopururi behira, mendi bilaldian, mendi itzulian markatu, izan du dire urtiak, jaia 600 personakin. Bai. Eta 600 persona arantzan, horik denak apuntziak hartu, denak kontrolatu, mendilan zirkuetu ziren puestuk jarri, batzuk janarikin, denak bitzen dira guakitakekin. Eta antolatzeko ez da arraxa. Gero mendi lasterketa hori bai, hori Nafar Federazioko laguntza ematen du, hemengo txapelketarako puntuagarria da. Eta gero urtero egiten duguna da baserritarren eguna, ja badire ez dakit zenbataren ekitaldia, ja aspaldiko gauza da, eta horrek ere lana badu. Egun hortan, egilarran Arantzan izaten da sekulako ambientia. Etortzen da, inmertzen Arantzara kanpun bizi dena, hori azarun denin, difuntun eguna eta kanpun bizi diren familiek etortzen dire, gero hemengo erakustaldi hori dena ikusi, gaztada jaketa bat egiten da, dena, hori bai importantia da erratia, dena Arantzako jendikin, Arantzako bakarrik.
Hori da ez, horik hiru ekitaldirik izan lirekeela pixkat ekitaldi importantinak antolatzen dena, gero bertze gauza batzutan ere parte hartzen du ez, pilota eskolakin, laguntzak emanez kirolen kultur ekitaldin bat, baina hiru ekitaldi importantinak hori dire, gehien bat hartze. Bai, pilota eskola ere, bain ekaitza elkarteak finantziatzen du, hartzen dugu voluntario bat, eta gero aurrek parte hartzen duten aurrari, kuota bat kobratzen zaio, eta horik gestioni denak ekaitza elkartean bitartez egiten dire. Hori, eta baina azkenko 2 urtiotan, herri kirol taldeakin ere, hor, diru laguntza batzuk eman dugu talde horreri ere, eta saiatzen gara gauzak egiten saiatzen gara. Eta, galdera hau aintzinagoako prestatu honen, baina jaketa aipatu duzun diru laguntzak eta zuek eman dituzuela, zuek zeoenen finantziazioa nola lortzen duzu, nondik heldu da? Finantziazioa gehien bat heldu da kuotatikan, hori da importantena, eta gero, bai, egiarran, bai mendi itzuldian eta bai mendi itzuldian parte hartzen dutenak kuota bat baratzen dute, zematzen aurten, 15 euro. Bai, baina, ez dakitea, zer urtegatik bertzerak hanbitzen da, baina honitzetan ekitaldiak horrek beraien sostengurako balio dute, baina honitz irauzi hondirik ez dela atetzen. Bueno, hori autofinatzen dute, bai. Eta gero, mendi ibilaldian federaziotikan laguntza ematen dute. Baserritarran egun berriz, finantziaziorik bai, publizitate pixkoat egiten da, herriko negozioekin toda, horik ere beti laguntzen dute. Azkenko baserritarran egunin, 600 euro zen defizita, hori sozietateak ordaindu. Egia da gero, baina Rantzula laguntzena, ostatu, gero lasterketa antolatzeko, herriko, gero konstrukzioak eta egiko, Martikok ere urtero laguntzen digu. Bai. Zaten direla ekitaldi egiteko laguntza ematen diguten, horren nuke, enpresak. Bai, hortan ez da kexarikan, eta ez hori bakarrik gero egun hortan hainbeste jende behar da, juntako jendi ez da aski. Eta herriko jendiari deitzen digu, eta hortan erantzuna ikagarri ezaten da. Jendiak laguntzen du, aitzan. Bai. Eta herriak nola nabaritzen du elkartearen eragina? Nabaitzen baldin badu edo? Bueno, azkenin aipatzen ari gara urtero. 2 egun jendiaz betetzen dela herria, hori nabaritu, seguro, batzutan bezperatik ere pixkoa bai, nabaritu dudika, Dudika, etzen da, nik lehen errantuen bezala, lehenbizko oroitzia hola, elkartin dut, hemen giro gehiago, ambiente gehiago mugizaten zen, herri bazkarik ere egin izan dire hemen, eta... Hori bai pixkoak aldu dela, hemen terraza honetan egiten ziren kriston bazkarik. Eta orduan garrantzia handia zuen, eta guainik ere gero garrandun bezala, 3 ekitalde horik urtin biken dire, ze menditzulea mendela lasterketa txandatu zeiken dire. Eta baserritarran eguna urtero. Bai. Pandemia salgo dena urtero. Eta aintzinez behire ze helburu nagusi edo erronka dituzue? Hori nik uste junta berriko erantzun beharko du da. Bueno, guantxe sortu dugu, guantxin dugu junta aldaketa, rekolektak utzi dute eta bertze 10 lagun zaten gara. Bai. 10 lagun sartu gara, junta beharrein, eta guantxe erraten bezala guantxe hartu dugu ez. Gutxinez denpen ere segida eman harko benioke, ekitaldi okeri eta hola. Eta bai, hola, beti sartzen zarelik baduzu ez, ilusio bat, eta beti bai badago espentza, pixko eta behar piztia biziri dago, baina buelta bat eman eta lortzen dugun ez, gauza gehiago ez dakit, jendia gehiago lehen bezala gehiagotan juntatzea benpen. Bai, azken aldi juntan, egia da, sozietateen erabilpena makrobiotika kurso bat izaten da hemen. Iautin behin dola, bai.
Eta gero, baita ere, oain txena da dire, gurasuak, aurran berenduak, edozein gauz, urte betetzeko berenduak egiteko, egia da, hortako ere, ibiltzen dut da, aski lokala, aski polita dago, ongi ekipatu dago, eta hortako ongi dago, guk gehiago hiri behar du, ez du gile. Hori da, ez zaitzen dago, egiarran. Aukera duzu, bi gela batxugu, eta indi elkartzeko eta hola, eta bueno, hartzen duzu bezala, entzineko juntatzen ere bueltak eman dizkigu, herriz hemen terraza honetan zerbait egiteko asmoa beti hor dago, eta... Bai. Eta ber zehatetzen den, mendik urte bat ere igual, eramarko dizugu, horrez. Ederki. Junta aldaketa aipatu duzue, azaldu pixken nola dagoen estrukturatua elkartea barnetik? Bai ez, adibidez, junta 10 lagunek osatzen dute, 10 lagun horiken artean daude ez, lehendakaria, idazkaria, gero edari erosteko arduraduna, bodegero deitzen diuna. Hori da. Beste bat diru kontuk. Diru kontuk erauten txuna, hori da. Eta beste bokadak. Hola. Bai, gu pixko antolatu baita ere kiroletako arduraduna responsablea jarri dugu, eta kulturre ekitaldiak itxeko ere azkeneko buru batzuk edo arduradun batzuk izendatzen dire, eta ero lana egiten da, jauetin behin edo dena delakoa elkartu eta elkarren artean plenuk egin, eta erabakitzaileak hartzen dire, eta gero dozen gauza dela denen artean antolatzen da ez bino. Bai. Hori bai, junta berria beresteko egiten dire botaziok. Idatziz bilatzen da papeleta, sozion zerrendakin. Karo, sozion zerrenda hortan, ateitzen direnak ezin dire botatu, eta itzinko juntakuk ere ez. Berte da beti berak izanen ziren. Eta gero dako egun batin, botok hemen kontatzen jugu, eta hor atetzen da junta berria. Hori da, bai. Eta inguruko edo herriko bertze elkarterekin harremanik baduzue, hala baldin bada azaldu pixketa ze harreman mota edo zertarako edo... Ez, hemen ze elkarte dire, eiz izaten direnak. Eizikoa, ze guraso elkarte izatela, igual. Bai, guraso elkartekin, bai, egia da, baserritarran egunko ostatua, han frontonen jartzen da ostatu bat, hortarako normalien eskatzen dute, hartzen dute ostatua, pixkoa, pentsatzen dut, pixkoa finantziatzeko, da ez. Harremana, bada, hainbeste jende bada hemen batzuk juntan daude, eta guraso elkartzen dira, bai. Bai, azkeneko denak... Herritik egia... Ez, hiltzen gara herriko zera guzitan, ez? Udalaren nahiko lotu dago, estukiri elkartekin ez, azkeneko... Bai. Udalen, bueno, hemen elkarte hau ez, mugimendu sozialakin sortu zen baita ere ez, pixkot inguru hortan, eta... Bai. Eta denak... Hemen dena egitu urbil. Dena lotuta dago elkarrekin, pixkot. Historian zehar, oroitzen duzu holako antolatutako jarduera arrakastatsurik edo, baten bat nabarmentzekotan? Hombre, nik niretzat bat azpimarratzeko da baserritaran eguna, badiri urte zaila, orduan uste dut Juanita zela, lehendakari, eta idea izan duzun idea, aitona, eta hilarran segitzen dugu, jende pil bat biltzen da, eta niretzat puntu importante bat da. Mendi itzuli ere bai, mendi itzulian, dena errandizut, hemen 600 persona sartzia, 600 bizi gara, Bai, batzuk erriku, baina... Bertzorren bertze. Ez. Bai, bestein berte. Hortan badu bai, hori bai aipatzeko da, Arantzako bentaja da, hodako gauzat antoltzen zuen, jendia etortzen da, gero baitu
hemen bazkaltzeko lekua, hori ere eguneko plan egiteko herri hona da. Bai. Erten alda elkarteak eragin handi duela herriko kulturan? Bueno, ez dakit, hori guri adi dutzen zaigu, beste batzu badoratu beharko duteño. Bai, saiatzen gara, gauzak egiten dire, urtero, bai. Bai, nik uste bai, ez azkenko gerran bezala ez gara herri handia ez dara eta baloratu behar da egiten diren gauzarik ere, hiru ekitel dauniz, arantza dena betetzen da arratxiko modu. Beti, bai. Eta bai, bi ekitel dire urtinola importanti bino. Antolatu behar eta egia da, zuk arrantzun bezala Gregorio, ikaitza elkartek antoltu eta herri guztia involukratzen dela. Bai, hortan, gero, kultur egunak, horik, bertako jendia da, aurrantzat partxiz txapelketak, Euskal Herriko mugus txapelketan ere parte hartzen da, hemen egiten da kanporakete bat, ez? Bai. Hori dire ja bertako jendintzat, neguan, toda, ez? Hori da. Makrobiotika ikastore horiek, da, saiatzen gara horko lokadori pixkoat probesten. Eta bazkide berriak erakartzearren baduze alako estrategiarik edo? Momentun guk ez du izan, azken aldian 3 sartu dire, hori bai. Baina da, egun, 3 bazkide berri sartu dire. Bai, guk ere burutan dugu, zerbait ere bazkide berriako erakartzeko erabilera ematen zaio, baina pixkoteri berpizteko zerbait egiten aldun, baina ez du ekimenek ere, zehatzikan hori pentsaturi, baina bai. Nik beste junta guztiak izaten telari ez, sartu eta zeinen dugu, hau imardu eta bertze. Bai, 2 urte ez du egiteko. Bai, jaten dira segidan, Bai. Bai, dobe hola, 2 urte eta... Eta administrazioarekin, hau da udaletxearekin edo mankomunitatearekin, gobernuarekin harremanik baduzue, laguntzarik jasotzen duzu hortik? Ez, momentun ez dugu laguntzarik jasotzen, herriko udalarekin harremanan ona dugu. Kontun hartu behar da, gauz hori denak egiteko, frontona ibili behar da, plaza ibili behar da, herriko langileek, baserritaran egunin barrera horik paratu hartuzte ardilak desartzeko, administrazioekin, herri gutxikin, harremana nahitez. Baita nahitez ongi moldatu hor dugu denak, herri zerbait antolatzeko denak elkarren eskuti joan behar du, hartzela ezinezko da. Hori garrandu bezala menditzulian ere adibidez, pitik garbitzen elakoa, nako diru laguntza txiki bat lasterketak eta antolatzeko ematen du udaletxeek baita ere, eta herriko udaletxeekin harreman estua da. Bai. Gero hortik kanpo aztu alako... Alkati eta zineozik sozio dide. Bai, hori. Hori ala da, bai. Eta emakumearen parte hartzea nolakoa da elkartearen barnean? Normal. Nik uste dut emakume gehiago dela bain gizonde bina. Bai, hombre, eta... Juntan, bai. Aiza gehiago. Juntan gu 2 gizonezko gara eta... 8 emakume. 8 emakumezko, bai. Hor ez da inorra gertu, ben igual pixkat ezki gelitzen gara gu 2 gizonezko nio. Ez dakit nobere esidun. Niri proposamena intzaten, eta gure lehendakaria Ameriketan dago. Aitor. Claro. Norbaitek egin behar dut, eta zuekin ere kolaboratu beharko dugu. Hori da, dudiken gabe. Eta gazten parte hartzea bultzatzeko edo, izarete zerbait ere egiten edo? Gure garaien ere, gaztetik pasatzen egira bizkot bino. Ez, sartu ginen garaian bizkot ere mingo elkartze, afari irun elkartze horrek edo huerga iru horrek pixkote erakarri gaitun. Eta ez dakit, igual olako zerbait pentsatzen ari gara, oain evoluzionatu pixkot, ez dakit internet sarea jarri, dentzez wifi bat irekia edo
telebistan zerbait, edo horrekin erakartzen dugun, edo jaigiruakin pixko bat ere gazteien dira, eta pixko ja behin mutura sartzen zua hortan, gero ekimenak eta laguntzeko ere. Bai, hori guri hor gelditu zaigu, telebistana batzuk, futbola dela, edo pixko bat behira aritu ginen zemak gortatzen zen, eta erabaki genuen horrengo juntari usteko erabaki. Bai. Erki, eta nola ikusten duzue errelebo generazionala egongo da, oztoporik bada, erronkarik? Pixkot igual bai ere moztu dela ez, zera hortan gure adineko jende ingurua gara hola pixkot. Baina gurasuk ere izaten ari garenak ere gaztenak eta hola, eta igual urrengo erreleboa falta da, ez du ikusten, hain justun apuntatu dire, bai ere, gazten bat gaizka benpenaz? Bai, hiru bestieneko. Eta ber, poliki ez, poliki aber lortzen, sobera bortxatu gabe. Eta... Bai, egia da, hori gola da, urtetan. Ikusten duzu juntan zein egon du diren, behitzen zu 6 urtegi edara, eta beti berdin zu. Hori da, superatu behar den gauza, hori dudik. Deszentrelan mundu virtual deszentralizatu bada, non erabiltzaileek lur virtualetan erosi, saldu eta eraiki dezaketen, bertze erabiltzaileekin elkar eraginean aritzeaz eta esperientzi personalizatuak sortzeaz gain. Deszentrelan Ethereum eta blockchainen oinarritzen da, eta ERC-20 eta ERC-721 tokenak erabiltzen ditu ekonomia eta aktibo virtualak kudeatzeko. Tokensland erosiz erosten dira lurrak manarekin. Deszentrelan merkatu ofizialean eta OpenSea bezalako bigarren mailako merkatuetan eros daitezke. Web nabigatzaile bateragarrien bidez sar daiteke autentifikazioarako eta transakzioetarako diru zorro digital bat erabiliz, hala nola MetaMask. Deszentrelandek tokesetan oinarritutako gobernantza sistema bat erabiltzen du, non mana eta landen jabek plataformarako funtsezkoak diren proposamen eta erabaki buruzko botoa eman dezaketen. Bueno, eta ze harreman duzue teknologia berriekin, digitalizazioarekin? Bueno, guk baina arte talde hori zuzendari taldeak WhatsApp taldekin funtzionatu dugu, bilerak egiteko, faktura bialtzeko, gero ordaintzeko, dena. Eta azken aldian WhatsApp taldea edek egin duen elkarteko sozio guztiari, badire batzuk igual telefonurik ez dutenak izanen, ez? Eta zenbait azkenko komunikatuak da WhatsAppez egin dugu, hori hala da. Hortik goti, egile erran, jende gehienak, denak, internet badute bere mobilan, WhatsApp, komunikatzeko nahiko... Bai, adibidez, nintzen azkeneko juntan, bai, ikusi dut ez, garai batin menditzulia eta lasterketa eta publizitateko kartelak erabiltzen ziren gehien bat, baina Instagram eta Facebook bidez egiten da publizitatea daunitz. Eta hor beti badago, norbaitela, bizkoet jarria dagoena, tema horietan, eta bai, horretan igual ere, ez dakita entzinu duen nintza, baina aldaketa da egin dugu horretan. Gero bai egila da, bizko bat, ostatuko kontu behitiko eta behitu genuen, horre kontu bat eskatu genuen, enpresa bateri, egiaran utzi dugu, konsumua momentu hain txikila da, nahiko garestia tetzen zen, eta juntan baduzu informatika bat. Hori da, baina behar, nortzen dugun hori kazetari bat ere badugu hori, aktak ere ordenadorez ere hartuko txiguna, momentuan, hori da teknologia garria bezala zen egin duke.
Lehen errandu bezala, aztertu dugun, ikusiko dugu. Iken dugun ez, bino wifi sarea jartzeko pentsauntun gabiltza. Ez, nik uste, guain eri ez, igual lehen etzen egin beharrezko, guain gaztik honitzek mobilekin eta manekatzen dire dena eta. Aipatu duzu zuen deialdiak zabaltzeko Instagram, Facebook, halako sare sozialak ibiltzen dituzuela. Eskualdeko komunikabideekin ere harremanik baduzue, beraien bitartez zabaltzeko? Bai, nik uste harremana, txipitxapakin izan. Txipitxapakin, toda, harreman hona dugu, txipitxapakin edozen gauza zabaltzeko, bera da egiten dute, aparte, bai kartelak itxiko, bai hainbeste gauza itxiko, txipitxapakin kontatzen dugu, zentrako, hori, hala da. Bai. Xaloakin egin harko dugu hain harremana. Xaloakin ere bai. Herritarren eguna grabatzea etortzeko edo reportaje bat itxeko edo. Igual. Nik uste xaloare poliki hurbiltzen nahi dela Bortziriak aldera, Bale. Eta, bueno, akitzeko, adimen artifiziala ez dakit nuzuit ere aditu duzuen, erabiltzen duzue nolapait ere elkartean? Jode. Ni hor deskolokatu gelitzen ez pixko. Nire bai. Hori horrengo gutzi barko. Bai. Nik uste ez, Adimen artifiziala. Ez, du zanen nola. Ederki bada, gure aldetik hau zen, galdetu nahi nuela, ongi segi eta esker mila. Bale. Hale, eskerrik asko zeri. Eskerrik asko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.